Irudia gero eta arruntagoa da gurean ere. Bizarzuri ugari agertzen dira etxeko leio eta balkoietatik zintzilik Eguberriari ongi etorria emateko. Baina badago figura honen kontra dagoenik ere, Bizarzuri kontsumismoaren baloreak ordezkatzen dituela pentsatzen duenik. Elizak esaterako ez du ongi ikusten pertsonaia hau hartzen ari den protagonismoa, eta horri aurre egiteko kanpaina bereziari ekin dio. Zintronigoko apaizak esaterako Jesus Haurtxoaren irudia duen oihala kaleratu du, helburua Jesus Haurtxoa Eguberrietako protagonista dela aldarrikatzea. 80 zentimetroko luzera eta 75 zentimetroko zabalera duten oihalak salgai daude 25 euroan. Kanpaina honek era guztietako iritziak sortarazi ditu herrian. Bakoitzak ere egin dezana, duena, ez dakit. Nik apaizaren gauzak ez ditu gustokoak, orduan. Mal, porque eso es anticuau. Gizon honi ere ekimena ez zaio bat ere gustatu oihala antzineko estandartea dela dio. Emakume honi ordea ongi duritzen zaio, kristau balorea galtzen ari direla dio, dena den biak jartzaren aldekoa da. Pienso que los dos se puede ir bien. Zintroenigon ez ezik estatuko beste elizbarruti batzuetan ere ekimena martxan da, Jesus Haurtxoaren jaiotza dela Eguberrietako ardatza gogorarazi nahi dute.